Euskaraldia azarun otairutik abendun 3 egingoan ekimen bada, eta ekimena biderauta egongoa herritarron hizkuntza ohiturak aldatzea eta euskari bide berri zabaltzea aldera. Eta irikita dago 16 urtetik gorako eta euskara ulertzen edozein herritarrentzat. Izena emateko daude batetiken interneten bertan esteka bada euskaralia.eusen bertan. Bestetik maile jartzen ega, astebukaratan batez, hori herriko jai ekitaldi ezberdinetan, eta ikastetxe mailan maile jarriko ja. Eta horrekin bata esan ez auteko zai, ez? Azken finin gu ja jenik izena emateko zai gaudela, eta ja aukeri daunez eman izena, eta txapak azarun erdialdea edo banako zaizkidera izena emateko hori. Batek baino gehiok esan digu bet, Azpeitin euskaraldiak dana euskara zitezte du eta esan nahi genuke, pixket pentsatzen azte baldin bada zein den gure hizkuntza ohiturak, batetiken Azpeitin bertane seguru ez dela dana euskara ziten. Bestetiken Azpeititik kanpo hartete ganine ohitura horrekin jarraitzea importantia da. Hau da, herrien bai, baina herritik kanpore lehengo hitze eta urrungo danake euskara zitie. Izane, danok dauzkeu kasuek nun jungean Donostira edo Bilboa eta taberna igual lehengo hitze bazpare erderazin. Eta importantia da, guk sinistu berdeula zilegitasun osuak eula euskara ziteko, gure hizkuntzi dela, ofiziala dela hemen, eta inoiz ez bazpareik eta ez barkamenik eskatzi euskara ziteak. Eta hori Azpeitine landuin berdeu.